Ikus dezagun bideo honetan nola grabatzen den bi pistatara. Hau da, bi pista sortu beharko ditugu, batean egon daiteke ba, importaturiko musika soinu fitxategi bat, musika den fitxategia alegia, eta bestean gure ahotsaz zerbait grabatu. Horretarako lehenengo eta behin ikusi behar duguna da hemen artxiboan badaukagula aukera bat menu honetan, lehenbiziko menuan, importatzeko. Horragoaz, hain zuzen, importatzeko eta aukera batzuk ematen dizkigu, hoietariko bat da audioa, lehenbizikoa, garrantzitsuena, etiketak eta media eta ere importatu aldira, baina kasu honetan audioa interesatzen zaigu, importatu audioa, klik egiten dugu, eta guain, musika, kanta edo lako zerbat bilatzen dugu, kasu honetan nik hemen badaukat bat Rayman, formatuan dago, ipintzen duzue kurtsorea eta ikusten da tamaina, 275 kilobait, eta formatu librean dago. Beraz, klik egiten dugu, ireki, eta hortxe, hor daukagu musika konprobatzeko, bagoaz, eta entzuten dugu, fitxategia, formatoan, MP2 ez bezala librea den formatu batean, eta kalitate, oso kalitate, honean jakinean. Gelditu egiten dugu, beraz, lehenbiziko elementua badaukagu, lehenbiziko pista, orain beste pista bat sortu beharko dugu, horretarako menuan, goiko menuan, pistak izeneko menuan, erantzi pista bat, kasu honetan audio pista bat da, eta estereoz, jakina. Klik egiten dugu, eta momentu bat, egin behar duguna da gelditu, orain hau gelditu, eta guain bai, pista, erantzi, pista, estereoz, hortxe, hobeto ikusteko beste pista, horrela, askoz hobeto, txikitu aldugu, holan hobeto ikusten dira pistak, momentu honetan ja bi ditugu, honen bidez, gezi honen bidez, hobeto landu aldugu dena, eta ikusi pista bakoitza. Eta pista honetan, hain zuzen, pista honetan egingo duguna izango da zerbait grabatu. Horretarako beti bezala botoi gorria eta hasten gara grabatzen, ikusten da edo entzuten da hobeto esan da beste pistan dagoena, eta bien bitartean guk segitzen dugu hitz egiten grabatzen den bitartean. Gelditu egiten dugu grabazioa, jarri dugu beste puntu batean, denbora barran hain zuzen ere, behin amaituta, konforme baldin bagaude, egiten dugun gauza bakarra da esportatzea, eta horretarako esportatu, maten dugu izen bat, formatuan uzten dugu, eta izena izango da Rayman eta ni. Rayman eta ni. Formatuan gorde, etiketak jartzeko beti bezala agertzen zaigu leiatila, onartu, eta dagoeneko ja gordeta dago. Bagoaz ikustera hain zuzen ikustera zehazki non dagoen, eta hemen daukagu hain zuzen biblioteka, musika, eta hemen dago Rayman eta ni. BVLC erabil dezakegu entzuteko, erreproduzitu eta hasten gara grabatzen, ikusten da edo entzuten da hori esan da beste pistan dagoena, eta bien bitartean guk horrelatxe oso simpleki azaldu dugu nola sortu aldiren hainbeste, bat baino gehiago, hiru, lau
bost pista nahasteko musika, ahotsa eta nahi duguna.